egun politxa gaur, aurkezpeneko eguna izeten da, urte guztia aurretik, ze helburu personal dauzkatzu 2022 honetan? Nik pertsonalki disfrutatzea, urtero bezala disfrutau eta aldanean ikasi eta hobetu. Poliki-poliki, taldean jabazoi eze batzuk, urte batzuk beteten, ez dakit horrek esan gure dauen gero eta pixu gehiago hartzia betokako jatzuela, gero eta ardura gehiago. Ez dut uste, ez, taldean aldetik behintzat ez dauko presin hori, gure uruei jartzen dut zagoen aia bakoitzak, mea, bueno, urtero da helburu berdina lagundu eta aliko eta onduen ina, así que horrekin hau. Izen be, bestiak beste, ikasketak eta goi mailako txirrindularitza tartekatu behar dituzue eta ez da helburu erresa, ez da? Ez da erresa, nire ustez klabia da argi eukitzia bixak aurrera eramatia nahi duzula eta antolatzia. Bueno, ze asmokin hasten duzu urtia, ze asmokin laboralkutzen? Gogoakin nire dan ematia eta ikastia, asko ikastia. Izen be, taldera iritsi berri, gaztienetakoa be izango zara, baduzkatu horretik urte politxak nahi izan ezkero. Ba, ezkenean, muntxe gertan hasi nahi, sabindela gutxi hasi nahi, orduan ikustot asko ukatzea ikasteko, eta hori, urte asko aurretik, eta aprobetsatzeko eta disfrutatzeko. Gauza politxe izango da, ez da, kategoriza txekietan ibili eta alako baten, referente dituzun txirrindulari horrein onduan egotia irtera puntuan. Joen, eta goda, batzutan ez dut sinisten, ez? Baina, bai, oso politxa. Bueno, grazi, beste urte bat gehiago taldian, zuia etzara ziberrixa, poliki-poliki esperientzia batzen honzoi ezien txirrindularixak sarien eiz eta ondiokan gazte izan, poliki-poliki pixu gehiago hartzen joateko urtia da taldian, ala zutzu alakorik eskatzen. Bueno, a ber, nik uste dut ara bakoitza genuen dauen, sepuntotan dauen, eta hori berak joneko adaki kasu honetan, eta ezkerik uste eskatzen dara pixkat, norbera daukon maila pixkat hobetzi edo behintzen mantentzia. Orduan, ondiokan ez duzko esan ez ebez, ni eukidea behar ikarra batzuko ni ondiokan esan azkun, osak, azten gari nien temporada ikusiko ez eskatzen duzkoen. Nun gureko zauke egon ez dakit dauketzun lasterketa bat olan bereziki guztokua? Itzulixa. Nik uste dut gehixenok hitz egin dugu gainera, elkar, eta da hori, joetxeko karra bat da, politxa, gainera internazionala, orduan ba izango zen guztoko karra bat. Impresioa purua demoten dago lako horkezpen ekitaldi baten egotia? Bai, bueno, niretako oso polilla izan da egun hau, oso aberazgarrixa eta, impresioa bai gure futuro baten gurotena profesionala izatia da eta hemen ikusten dut oso gertutik jende profesionala eta niretako oso aberazgarrixa da. Oine, kolore magenta dun maiot bat dauketzu, ametza, laranja hori jaztia? Bai, duda barik ez, zanoten moan nire ametza profesional bihurketia da eta nire ametz horren barruan Euskaltel Euskadi izango zen talde bere izgarrizena. Baiaran baditxugu, hainbat lasterketa, amater mailan oso izena handikuak, bestiak beste, akaso Gorlako esalik erreferentzia, baina Oñatin badaukagu, Antzuolan badaukagu, Gatzan badau, Aretxabaletan, ez dakit batuen batek gorriz markauta badaukatzun, zeure ezaugarrixak tarteko? Bueno, nire ezaugarrixak tarteko esango neke, igual baita errikoa danez, igual Oñatikoa markauko nebela ez, baina bestela karrerak dian mugukoak izan da, aukera bakoitza aprobetxauku eta danak ondo ikin zigatuko ga. Bueno, Julen, aurkezpen ekitaldixa gaur, batzuk ondion etxeko lanak itxen azteko, eta zuek honezkero, isa-isa rodauta, egutegiko lehenkoko lasterketak beteta. Bai, hori da, oin berriz ia beteko karrera bari, baina azkenengo hiru lau astetan tope biri galde batetik bestera, eta bagoiaz martxe hartzen. Ilabete, ostera entranentu kalidadezko entranentu dakitxoki imaginatzen dut, zeintzu dio urrengo itzorduak? Hori, azkenean gaztia pixkate lasai hartu, otandik buelta guenenetik, eta zinez berriz martxan, kalidadezko entranentuak sartu, eta ilabete barru izangoa Portugalen esautzen dugun buelta lentejo, eta hasiko naiz berriz. Benga, aitortu irezu, Portugalek filin joan emuten dutzula, goritzapen honak hor. Ba, joz ondo jaten da, eta egitxas esan guztatzen jatango ibilbidea, eta beti ondo moldatzen da gu bezalako txerri, bergarako bezalako txerri indulor izan ezagu garrisetara, eta egitxas esan guztora juten ezara bai. Oso ken espaldi manabil, antxen besuak altzautakoa zara, ez dakit alakorik eskatu behiken Juleni berriro. Bai, jasene banan bezuak, pasau da denboria eta astuta geratu da nertako, bai, eta ez dakit, guztabu bai, baina momentuz ez dut gertu ikusten. Aurten, ze helburu ez dakit kalendari zuen badukasun zehozer gorriz markauta, ez dakit zuepe zuzendarixakin berra itzen duzuen urte hasieran, ia nune gotia nahiko zeukien, zeintzu diezen zeuen nahixak, gero
euneko egon ezingo diez errespetau, baina batzar horretan egon baldin bada Julenek zer esan dau. Bueno, a ber, azkenian etxekuak izan da danok beti buruan eukitzen dugu, ba, hemen gola esterketak, gertatzen dana, ba, etxeko esterketak, bueno, taldean dago importanteak esatiaz gain, ba, maia oso aldutikoa dela, eta orduan pe, gure naixak baino markatzen dagoena gure rendimentua da, zein egon gane karrera hortan, eta printzipioz behintzat nahiz egongo goin datozenetan. Itzulian horren beste, ez zaitu ikusiko? A ber, ondio asko falta eta doze pasolik, baina bueno, hasiera baten ba, beste kalendaritxoan markau dugu. Mikel, Julenek hasi dau temporadia, zeuke Alente Jon, Bergararrak horre ikusiko zaitxuegu, eta hain zuzen be, Julenei besan dutzat, oroitzapen onak ekartzen dituen lasterketia dela hori. Bai, ja, urte askuan parte hartu dut bertan, eta bueno, urten be ole izango da. Eta bueno, a ber, ondo hasten du. Niretzat lehenengo karreri izango da eta bueno, Julenekin noia eta beti gustora egiten dute berarekin. Urte importantea daukazu aurretik. Bai, beti da, ez? Beti importantea, baina bueno, ni nator gogo askokin, aurreko urtean nintzen gustora geratu eta orain bi urte ba okerrago, ez? Covida saldu zen urte horrekin. Eta bueno, ba, ilusio askokin nago, berriz eskuak altzatzeko ilusioakin, da hortan lanian gabiz, gero, a ber, lortzen dugun. Zer dauka aurten Mikelek, gero nun gureko leuke egon? Bueno, hasiera baten hor hastia nahi dut, pentsatzen jatea urtei hasiere emuteko nahiko ba, leku politxa dela, gainera esauna da niretzat, eta bueno, hor posi nago hor hastiakin, da gero ba, jungo ikusten, ikustia nahi dut, ondo nago sentitzen, baina ikustia nahi dut karreran zela sentitzen nahi zen, da horren arabera jungo gaber baitzen, gaber zein lehiken. Izen be, askotan esaten da, tona txekin bukatuko gauza bat dela zeuen entrenamentuetan bestiak beste gero eta datu gehiago manejatzen dituzue, tarteko potentzometroak eta dituzue, hor numeruak urtetzia gauza bat da, segura zion ezkero ibiliko dira numero horreik gertuan, baina gero errepidiak eitzen dau berba, ez da? Bai, ni oso posi nao entrenatzen ematen ahon maiakin, baina bueno, karreran beti beste kontua, argi dagoena gezki entrenauta karrerara gezki zoia zela eta ondo entrenauta ba, batzutan karreran be ondo ibiltzen zela, así que bueno, entrenatzen ondo gabiz da karreran ondo jungo gala konfiantza horrekin nao. Sorterik onena. Eskerrik asko.